hirurogeita pasartea. Gero hotziz bat susurlatzen zidan, txit, busti egiten nintzen, entzuten hutsarekin. Piztu besteren du birloratu. Emek eskilasoen lumak ekartzen zizkidan basotik. Emek zapelaitz pikotearen abia erakutsi zidan, endaiko labarrean. Emek irlako pinu batetik jauzitako belakumea bueltatu zion amari. Emek aparailu batean nahastuta ia itoan zegoen kalatxori bat libratu zuen, pitaria hotzekin ebakita. Emeren besoak bi hego iruditzen zitzaizkidan altzoen hartzen ninduenean eta orain bakoitza gure zerupean gabiltzala hotzak elbarritzen dizkit hegalak. Emek ez daki ezer janizi buruz. Ni ez naiz Emeren eskuan apurrak jango nituen txoria. Dunen goialdean kartel bat argitu da. Araze jo du porlanezko aldapa batean gora. Gazte jendea zegoen barruan, bertan afaldu dut. Lehen aldiz ona etorri nintzenetik buskuiluak landatar erara. Alde egiteko zutundu naizenean nor edo nork agurtu nau bazter batetik. Hasieran ez dut ezagutzen. Zer moduz kalenduak bizi dira? Simonek boneta jantzi du eta elkarrekin atera gara. Ia ama alabak ematen dugu. Non sartu zara? Ez zaitut inoiz ikusten. Lagunak bagina bezala hitz egin dit. Liburu bat idazten ari naiz. Hara, zeri buruz? Izenburua esan diot. Damutu zait. Esan eta batera egoera esperpentikoa sortu baita. Magiara buruzkoa da, pitonizaren bolak ez dira kristalezko begiak.